Ander Gantzabal, oihartzun ostean, lehendakari txapelketako lidergoa, zure soinean jarraitzen du. Egun gogorra, aldere gaurkoa, eta ibilbide zaila. Bai, azkenean oso bidestuak dire, oso egunero izen da, denbora asko konpetitu bari, ja bi hiru aste jentie korrikain bari dago, asko azetorria jendie, 200 da egon gara, eta azkenien baurrek lasterketa asko gogortu dau. Nola juntzarete, pixkat eroso ikusi zaituzte laboralekoei, gehien bat ikera aurrean izan da, ba, bueno, erosotasun pixkat, ardura hartu gabe. Bai, azkenien ama bietorrita talde sendoakin, ba, eta ikerreza oso moduen aurrian egon da, ba, azkenien lasaitasun handien motezku da, atxien ba, bakarrik kortietara ateraten, da aurrien bakide respetatzen. Abantaia hartzen jarraiten ezu lehendakarirako, helburu bezala duzu denboraldi amaierarako. Ba, oraindik lasterketa asko parate dire lehendakari txapelketetan. Orduen, bueno, lasterketaka ba ondo egiten jarraitzea da lasterketa gitxi parate direneko ikusiko da. Sorteon. Mila esker.